entzulea. Arratsalde honen entzule, arratsaldeko 7 pasata dira, Euskal Herri Irratiaren sintonian zarete berriz ere bueltan, eta elkarrekin gertuko albisteak egitera guat. Zertan ari zara? Hori ez dago gidoian. Beti mikrofonoa eskutan eta elkarrekin gaudenean horrela hitz egiten dugu zuta biok, baina bai, gaur hobeto gidoia irakurtzen badugu. Eta hasi baino lehen, eta gidoiarekin hasi baino lehen, gaur Euskal Herri Irratiaren izenean besarkada erraldoia bidali nahi diogu Lizarrako jendeari eta bereziki Lizarrako ikastolako jendeari gaur benetan egun latz eta gogorra bizitzen ari direlako, beraz hemendikan gure besarkadarik beroena Lizarrako jendeari. Eta orain bai, astera goaz. Bai, eta zorionak eta esker mila gertutoratu zareten guztioi, horiexek izanen dira gure lehen hitzak 35. urte urren festa hau hasteko eta ospatzeko zuekin denokin eta baita euskalherriirratia.eus streaming bidezko sarean jarraitzen duten guztiei. Izan ere, Euskal Herri Irratia egun proiektu komunikatibo sendo eta bizia bada, zuei guztioi ere esker bada. Iruñe herriko, Nafarroa garaiko eta Euskal Herri osoko euskaldun eta euskaltzarei esker. Komunitate ahaltsu eta eskuzabal honen sostengua ezinbestekoa izan baita 35 urteko bide luze eta hainbatetan malkartsu honetan berriz ere diogu zorionak eta eskerrik asko. Dena dela, lasai hitz potoloekin hasi bagara, ekitaldi nahiko arina egitea da asmoa. Hitza eta musika uztartuko ditugu, hitza, musika, janaria eta edari ere bai? Baten baino gehiagori aurpegia piztu zaio, merenduarena entzun duenean, badakigu horretan ere etortzen garelako, klasikoek lioketen moduan, elkarrekin merendatzen duen herria ez da inoiziko. Eta hori argituta, has gaitezen, eta hasi jakina hastapenetatik hasiko gara, irratiaren hastapenetatik. Gaurko ekitaldia irratiaren sortzaileak omendu zekin nahi diogu, haiek esan digute protagonismorik ez dutela nahi, hortaz oholtzara ez dira igoko, baina lekukotza jaso dugu eta bideo batean ikusiko dugu, hortaz, Igor, eman. Lagun kuadrilla multzo kualifikatu batek emotzio hasiera ideia hori ez. Zer genuen, biztan da hemen Ipinarrian, euskaraz hariko zen medio bat, hemengo euskaldun jendeari hitza emateko, eta aldi berean ez bakarrik euskaraz eginarazi. La idea era montar una radio en euskera y entonces pues me subí al grupo. La emisora estuvo en mi propio domicilio, el repetidor, y pasado un tiempo, tras una serie de peripecias de una casa a otra, acabó en la ikastola San Fermín. Planteatu genituen irratiaren definizioetan besteak beste bat zen lege baimena zariki beharra genuela. Hori egin bestean marginalidade puntu bat gehiago erantziko genioke euskararen errealidadeari aukeratu behar izan duzen. Zer eginen dugu itxoin, baimena etorri arte, gauden abitu, edo hasi lizentzia etorri bitarten, da hori xerabaki genuen, itxoin bitartean hasi lanean. Hasi ginenean goizez aritzen ginen, eta tarteka 15ean behin edo izaten ziren gauetako saioak, eta izaten zen lan fisikoa oso. Eserita egiten dugu orain lana dena, baina lehen ia guztia zutik egiten genuen. Viniloan jartzen genuen, genituen bi eta aritzen ginen musika, kantu baten ondoren beste viniloa jarri, horrela, orain digiak aritzen diren moduan. Nos venía bien tener un edificio para colocar la tele de radioenlace, para mandar la señal y también, sobre todo, fundamentalmente, para recibir la señal de Radio Euskadi. Aquí teníamos una serie de antenas puestas que recibían la señal y luego la rebotábamos por microondas hasta la ikastola. Y con medio kilovatio cubríamos bien toda Iruña. Oroitzen naiz, lehiaketa batetaz, pipitaki, papataki izena zuen batetaz,
hitz bat jartzen zuten jokoan aste horretan, eta jende pila batek deitzen zuen telefonoz, eta solasean aritzen ziren gainera zuzenan haiekin entzulekin, eta hori oso polita zen. Ematen zion noski nortasuna irratiari, egiten genuen lanari ere zentzu ematen zion, jende horrek parte hartzeak. Lo que hicimos está muy bien, porque en el año 80 no había nada. Y hoy tenemos televisión en euskera y radio en euskera. Hau ez ditzake deus oso gutxi ditzake, ez balego inguruan lagun, aiskide, mintzakide, eta aportazio genero askotako kontua egiten duen jendia, ez da, kolektiboa, komunidadea, Iruñerriko euskaldungoa, ez da. Irratia indartsuago, Iruñerriko euskaldungoa bizkorrago den linean, eta euskaldungo hori hemen irratiari lotzia, irratiari atxikia izatea, hori xera nik uste altxorra hodina. Laurogeita zortziko, azaroaren zazpian, gaur 35 urte, egin zuen Euskal Herria Irratiak bere lehen emisioa, Mikel Bujandak, eman zituen bere lehen hitzak mikrofonoen aurrean. Mintzatu zinetelako, mintzatzen gara. Mintzatzen garelako, mintzatuko dira. Ez da dira katea, edo hobeto esan da, ez da dira emisioa eten. Eta gure mikrofonoetan maiz mintzatzen diren bi kolaboratzaile gazterekin utziko zaituztegu, Ibilbide taldeko Amets Aranguren eta Ibai Osinagarekin.
Shira luze beltza, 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 shira luze beltza. Shira luze beltza, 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 shira luze beltza. Da zure antzera, mintzo naiz orain, zure inongo baimenik eskatu gabe, shira luze beltzen soinean. Da zure antzera, bizi naiz orain, ia lurra ere ukitzen duen, shira luze beltzen soinean. Da zure antzera, mintzo naiz orain, zure inongo baimenik eskatu gabe, shira luze beltzat soinean. Harri txiki batzuk biltzen ditu nire esku ahurrak, poltsiko txikienean ere kabitzen diren horietakoak. Mai gainean utzita, bilatu dizkizut betzuloak. Hor daude ondoko paretan, hor daude ondoko paretan, eskubateko atzodiaren eta ondokoaren puntak elkartuta. Galtzerdi zolodunak, eta bi begi arrunt, eta bi begi arrunt. Eskerrik asko. Bueno, esker mila bihotzez, bai eta amets, eta ez ahaztu hurrengo astean kolaborazioa duzuela. Bueno, Maialenek eta Aritzek aipatutako kate hori eten ez dadin, gaurko saioaren aurkezpenaren lekukoa gazteok hartuko dugu. Bueno, ia aden berekoak gara bai, baina tiranik Maialenek eta Aritzek esandako beste zerbaiti helduko diot. 35 urteren buruan Euskal Herria Irratia proiektu komunikatibo bizi eta sendoa bada, gure komunitatea altxu eta eskuzabalari esker da. 1000 bazkidek eta 100 iragarlek laguntzen gaituzte. Eta, bueno, senti daitezela horiek guztiak ordezkaturik jarraian omenduko ditugun lagunen bitartez. Txalo bero bat, mesedez igo holtzara.
Lehenik eta behin, gurean publizitatea ipini duten hainbat lagun ekarri nahi genituzke, baina horietako bi, besterik ez ditugu deitu, bestela eszenategi honetan ez zegoen espaziorik. Bueno, Golemetik etorri da Imanol Rayo, aurten guk 35 urte egin ditugu eta zuek iaz 40 egin zenituzten. Gogoan dut gainera, Imanol, guk bertatik egin genuen programa iaz, beraz, arratsaldeon eta zorionak zuei ere. Arratsaldeon, bai. Bueno, ze moduz, lau hamarkada hauek, nola egingo zenuke balantzea? Bueno, hamarkadak, lau hamarkada hauetik gora beratsua dira, batzuk momentu onak, txarra denetari dago, baina balantze onarekin, ez? Erronka handiak beti, eta nik uste erronka interesgarriena orainean dagoela, ez? Eta horretan gabiltza oraintxe bertan. Hasieratik izan zaituztegu bidelagun eta babes emaile, zergatik edo... Golen beti egon da euskararen alde, ezta? Nik uste modu naturala dela, gainera, horren ere errakusgarri, 35 urte hauetan Euskal Herria irratiarekin izandako elkarlan hau, ezta? Hementiko beste 35 urtetara, non egongo garen jakitea, zaila izango da zure aski, baina desio dezagun behintzat hainbat eta hainbat urtetan elkarlan hau horrela jarratzea, ezta? Bueno, zenbat sarrera eta bestelakoak banatu ditugun urte hauetan. Nik uste dut milaka izan direla eta Netflixek ez dezela bataila hau irabazi. Eta Golemek, bai, mila esker, txalo bero bat zuri. Alforjako lagunak etorri zaizkigu ere, ezta? Bai, bueno, pello, aretoan bete-bete da ikusten dugu, ezta? Bai, hala da, bete-bete eta ikusten dugu, alforjari esker hain zuzen ere, ezta? Bueno, etxean daudenak ere, bakizu online ikusten ari direlako hainbat lagun, haiek ere gu ikusten gaituzke, bueno, alforja etxean saltzen dituzten betaurrekoei esker. Eta bi lagun etorri zaizkigu, ezta? Batetik Joia, alforja, arratsaldeon, eta Iker zure, Iker López Alforja, ezta? Bigarren generazio bat edo hirugarrena hain zuzen ere. Bueno, noiztik edo zergatik alforjak publizitatea gurean, ezta? Ni idatzita ekarri dut, asko dela. Bai, Joaquin Alforja optikan betidanik hasi ginenetik ongara irratiaren alde eta euskal hizkuntzari babesa emateren asmorrekin, bai? Azkenean bezero asko ditugu entzule eta are gehiago elkarbizitzen euskaraz aritzen garenok komunitate bat sortzen dugula esan dezakegu. Eta horregatik, mila esker errekonozimenduarengatik eta batez ere euskararen alde egiten duzuen lanagatik. Oso ongi, txalo bero bat. Bueno, Golemeko lagunak eta Alforjako lagunak gure babes emaileak, baina bestelako lagunak ere baditugu babesa ematen, ezta? Bidane? Bai, eta horietako bi dauzkagu gurekin, Silvia Gile musikaria eta sindikalista horietako bat da. Arratsaldeon, Silvia. Arratsaldeon. Bueno, konta iguzu zu zergatik zaren Euskal Herria Irratiko bazkidea. Bueno, nik uste dut Euskal Herria Irratian ere belaunaldiko jendearen euskalduntze prozesuan medio klabea izan zaretela. Nik oraindik gogoan dut Xinguli Manguru lotsaioa adibidez, txikitan entzuten nuena. Gertuko medioa zarete, etxekoa, baina fidagarria eta profesionala guztiz. Nik uste dut aitortu behar zaizuela ere Iruñerrian euskaldunon komunitatearen elkargune oso potentea zaretela eta oso garrantzitsua. Eta euskaldunon izaeraren parte berez bada elkartasuna eta auzolana, orduan horregatik erabaki nuen bazkide eta kolaboratzaile izatea, eta beti irratian ateak zabal-zabalik ditudalako beti. Eskertzeko da. Aspaldi ez zaretorri, Aspaldi ez zaretorri musika jartzera. Lanean, bestelako lagunak ere ekarri ditugu, ezta?
Bai, Koro Sabando, arratsalde on zuri ere, irratiaren lehen urratsetatik zara gure bazkidea, eta kontatu didatenez molde honetako bestelako 11 festa antolatzen lagundu diguzu, eta, bueno, beste berrikuntza batekin etorri zara gaurkoan izan ere zure biloba Helene ere bazkide da, eta, bueno, galdetu nahiko genizuke zergatik erabaki duzun zure biloba Helene ere bazkide egitea. Nik uste beharrezkoa zela, hasieratik hasieratu hor dago, eta horren nire oinordekoa ere izan beharko da. Eta asmoa zuen onere gotzeko, baina azken momentuan hotxatu da, eta horra aitarekin atzeatzean geratu da. Helene gaizki, Bueno, guztiz ulergarria da, mikrofonaren aitzinean ez baita erraza egotea, eta ulertzen dugu, eskerrik asko. Txalo bero bat, guztien, lauei, mi esker, eta nahi duzuen arte, ongi izan. Aupa Silvia! Bueno, Bidanek eta biok joan aurretik beste bi gauza ere esan behar ditugu. Bat, oraindik ez pasara Euskal Herri Irratiko bazkide, egin zaitez, gure webgunearen bitartez erreza da, hain zuzen ere. Bai, eta bi gure kolaboratzaileen artean, betidanik izan ditugu Euskal Herri osoko lagunak, izan ere betidanik markatuna izan dugu tokiko edabide bat garen arren, Euskal Herri osoko bazkideak ditugula eta lagunak, eta gure markoa Euskal Herria dela. Eta betidanik gurekin izan ditugulako kolaboratzeko prest izan diren Euskal Herriko bazter guztietako lagunak. Bazter guztietako lagunak eta azpeititik etorri zaigun, edo azkoititik etorri zaigun beste lagun bat, ez da? Plazera da, esan alizatea gaur, hemen dugula, festa honekin kolaboratzeko prest, Anari Alberdi Handia, gurekin, oraintxe bertan. Ederrurratzen zuten abioiek alatxean, jendez gainezka kalea, jendez gainezka errepidea. Munduak ebakuazio simulakro bat egin duen unean. Norbait galdetu zuen on litzateke larrialdi irtean. Ehundaka txori erori ziren munduaren ertz batean. Ta ehundaka arrainik gura zaleratu beste aldean. Inork etzekien arrazoia azaltzen berriaren arabera. Sorturako bihurtu. Zaldi zuri batek aurreratu gintuen errepidean. Batek atzean tirakatzera man erremolkean. Milak pertsonak kalean autodeterminazioa eskatzen. Zenbat gauzak abitzen den zu bezalako utxune baten. Beste asko korrik atera ziren etxetatik ihes betean. Bide gorritan barrena piztia joan da etxean imalia bueltan. Eta hemengo bizinetan jende hauretaratzen igerira.
nola izan ginen arraina bisalaren bila. Bera eta bera egiten zuen barne produktu gordinak. Aurreikuspenik txarrenak ere ez omen ziren horren larriak. Denok erabaki genuenak atxarekin aurrera jarraitzea. Ta horrelako egoera baten beste donok egingo luken aikea. Gauza handienek ez dute zaratarik egiten haustean. Garrantzirik ez duten gauzen artean garrantzi gehien dutenak. Denok erabaki genuenak atxarekin aurrera jarraitzea. Zionez gero bihurtu gara ginenaren antonimo triste bat. Bete zegagatik bideoa ikustenen itzen da, seguru asko denok usteko genuen 35 urtik eta 35 urtera gauzak beste leku batean eta errazago izango zirela, baino, ojo. Bueno, nik duda izaten dut ze abesti eskini horrelakoetan, ze ez dagoatola zoriontzeko eta ez zelebratzeko bate, ez bate zelebratorioak. Ies egiteko eraguzien artean gutako bakoitzak aukeratua du berea eta zuk zeurea. Oharkaben erabakia duzu bizitzaren gorritik metro bat atzerago bizitzea. Bidean seinaleak zaindu segurtasun tartea. Badakizu garrantzirik ez dutenen artean garrantzi gehien dutenak bihurtzen dituzula zuk garrantzizkoena. Lertzen hasten
sortu dituen ansiolitiko eta kantuak, makrobiotika eta liburuak, konstelazioak, terapiak, sare sozialak, irratiak, zure melankoli burgesa bezatzen dute. Zuk dena duzu, zuk dena duzu galtzeko, zuk duzuna da dena galtzeko beldurra. Dena duzu, dena duzu galtzeko, dena duzu galtzeko beldurra. Eskerrik asko eta ondo eta luze zelebratu. Oso ongi aritu zarete, orain arte aurkezpen lanak egiten. Hemen teknikariak lanean ari dira. Eta ongi nabarmendu duzue irratiaren sortzaileen, bazkideen eta iragarleen ekarpena. Baina, ekitaldi honetako unerik gorena orain iritsiko da. Hain zuzen ere, arratsaldeko magazineko esatarion eskutik. Eskerrik asko. Izan ere, zertan datza irratigintza, bada norbaitek hitzeitean eta beste batzuek entzutean, ezta? Bada jarraian Euskal Herri Irratiko kolaboratzaileak eta entzuleak omendu nahi ditugu, igo daitezela mesedez holtzara, eta bien bitartean txalo batzuk. Euskal Herria Irratiak bakizu 200 kolaboratzaile ditu, jakuntza, alor, joera ideologiko eta adin ugaritakoak. Haien ekarpena gainera modu voluntarioan ematen dutenak, musutruk, dirurik gabe tartean, beraz eskertzekoa da. Eta kolaboratzaile horietako bat da, zuzen ere, Xabier Agirre filosofo eta irakaslea urtean dana dabil irratian kolaboratzen, eta errandiatenez, historialariek ere ez dakite nor hasi zen irratian hizketan lehenengo Mikel Bujanda edo zu, ez dakit. Edo behar bada Tamirako edo Ekaineko norbait hasi zen, eta hurrengoan ni izan nintzen, ezta? Hoixe bai. Bai, bueno, aspaldiko naiz, eta horrek esan nahi du, tanok sartzen ari garela bizkanaka, baina hemen ikusten dudan jendearekin posa sentitu dut, eta ikusten dut komunitatea sortzen ari dela, eta komunitatearen katebegiak ere jarretzen dutela. Hoxe baiez, urteak eta urteak daramatzazu irratian ja kolaboratzen, zergatik? Deitu zidatelako, eta gero naizelako aspertu, eta igual jendea aspertu dut, nire gauzekin, baina, bueno, nien ez aspertu erendik. Ba, egizu ez. Mila esker, Xabier. Eskerrik asko. Bueno, eta batzuk urte mordoa daramatzue hemen lanean, beste batzuk aldiz, gutxiago, berriagoak, gazteagoak, Uxu errei esate baterako, arratsaldeon, Uxue. Arratsaldeon eta zorionak, irratiko guztiei zorionak eta eskerrik asko egindakoagatik. Bueno, zu kazetaria zara, berrian egiten duzu lan, imaginatzen dugu ez zarela aspertzen, zergatik kolaboratzen duzu Euskal Herri Irratian? Bueno, nik argi utziko dut, balintza bat jarri nuen nahi gotzeko, ez zela singularrean hitz egiteko behintzat, berriako hainbat lankide aritzen garelako hemen kolaboratzen, beraz beren izenean, eta zergatik, batetik, batu duzu bezala, eskatzen diguzuelako, hori esanen dugu, baina uste dute badakigula, importantea dela alako euskal proiektu komunitariako abestea, eta gure kasuan berrian aritzen garen ontzat, importantea delako, edabideen arteko sareak ehuntzea eta gure arteko konplizitateak ere jostea, ezta? Beraz, igual horregatik ere bai. Ze polita, eskerrik asko, hemen goian polita dena. Aizu, baina zer litzateke irratia entzulerik gabe hutsaren hurrengoa, deus ez? Hemen daukagu Oskia Ugarte eta familia osoa. Zergatik entzuten duzu ez zuen etxean Euskal Herri Irratia? Bueno, nik
baneukan erantzun bat prestatua. Baina aldatuko dut, hitz egin behar nuen irudi eta soinuaren arteko, ez? Nola gaur irudi askorekin inguratua bizi garen, baina soinu askoz ere sugerenteagoa dela. Baina aldatuko dut erantzuna, ikusten ari naizen komunitate sentsazioa, ezakin ikuste dute hori dela Euskal Herri Irratira lotzen nauena, ez, nolabait, eta Euskal komunitate horren erakusle zaretelako, ez, edo bihurtu zaretelako erakusle jo, ez, eta orduan identifikatua sentitzea oso erraza delako. Eskerrik asko. Zerbait gaineratu nahi dut? Bai, nire gustatzen zait asko, ene kantuan ateratzen den kantu hori, asko gustatzen zait txikitatik abesten dugu ene kantak. Oso, ongi, eskerrik asko polita. Eta pizuneko entzuleak, Ene kantako lagunak hemen daude ere bai, gero agurtuko ditugu bai. Eta entzule gehiago, hemen beste bi entzule, Mikel Larraza eta Izai. Eta konta iguzue, zuek hor txintxo irratia entzuten, nik ez dakit egunero, askotan bai, zergatik entzuten duzu Euskal Herri Irratia? Esan den bezala, bazaretelako lako irrati berezi bat, Euskalduna, beste ikuspuntu bat ematen diozuena gaurkotasunari, eta parte hartzailea ere bai, lortzen duzue jendeak parte hartzea, gu oso partaideak izaten gara, ez dugu bukatuko zuen zozketetan, golemeko sarrera lortzeko adibidez, ez dugu ezurrik esango. Ez, baina bromaz aparte, benetan bada olako irrati hurbila, eta Iruñeko jendearentzako eta Nafarroa osoko jendearentzako ez dakit nola esan. Olako txoko altxor txiki bat gaur egungo sare sozialen eta globalizazioen erdian. Ze polita, eskerrik asko. Eta, gauza bat, zuek beti entzuten duzu irratia kotxean? Bai. Eta etxean ere bai, batzutan? Batzutan. Oso ongi, eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko benetan, eta horixe, hause izan da, testigantza gure kolaboratzaile eta entzule Maiten testigantza Lore Sorta eta gure eskerrak, eta orain gure entzuleak eta jarraian hitzartuko duna seguru nago xuxen arituko dela. Hori bai, labur ja ezin dugu ziurtatu. Zuekin Euskal Herri Irratiko koordinatzaile Juan Cruz Lagasta. Esker mila aurkezpenarengatik bikote ala ez. Lehen, ustut, Aritz Paskualek esandako zerbait, lankideak esandako zerbait parafraseatuz, luze mintzatu zirelako, luze mintzatzen gara eta luze mintzatzen garelako, luze mintzatuko dira. Erran nahi baita Euskal Herri Irratiko entzule fidele badakitela gure historikoki gure esatarien bertute ugarien artean labur mintzatzearen ez dela izan. Adibide bat jarriko dizuet Urko Aristi. Bere bilbide profesional oparoa gure irratian abiatu zuen eta biztan da ez dela labur mintzo diren horietakoa. Eskarmentu handia dauka. Molde honetako emanaldiak eta aurkezten eta atzo oso aholku ona eman zian, esan zian. Kasu Juan Cruz izan ere aurkezle ugari daudelarik joera handia izaten da gauzak errepikatzekoa, mezuak izenak errepikatzekoa. Oso aholku ona iruditu zitzaidan Urko estimatua, baina ez dizut kasurik. Izan ere, iruditzen zait, atera diren izen batzu errepikatu behar direla, eta atera diren mezu batzu errepikatu behar direla gurea ezalako 30. urte hurreneko halako festa batean. Konparazioa ezinbestean aipatu behar dira eta eskertu behartzaile dukizuten ausardiak, hemen eta dena irratiaren sortzailei oro har, eta Mikel Lujandari berezik. Bagin Mikel ez zaizkizula protagonismoa ez omenaldia gustatzen gauza bakarra, esanen dut. Ene uste arroan Mikelek lortu zuen Euskalgintzaren azkan hamarkadotako garaipenik ederrenetako bat. Oso bitarteko gutxirekin, abokatu eskuzabal batzu alboan zituela eta lan eskerga eginez, garaipena lortu zuen, guztiduna zen Nafarroako gobernu baten aitzinean, regionalismoaren, euskarafobiaren, UPNren gobernu horren aitzinean, non eta auzitegietan. Uste dut, Beatokiko Agurne Gaube kalen hemen nunbait ikusi dudala,
oldarraldi garaiotan agurne nik aholkulari bezala fitxatuko nuke, izan ere gauza handia da, horrelako garaipen bat erdiestea. Ez dakit lankidek zer eskatzen didaten, egiaren aitortzeko, beraz segituko dut. Eta esanen dizue Rafa Zazpere aipatu nahiko nukeela, bideoan ikusi duzue, hasieran gure teknikaria izan da urtetan eta urtetan, emisioaz, kanpo emisioez eta arduratu izan dena, modu voluntarioan, eta ez dakit datu batzuk emanen ditut, Euskadi Irratiaren seinalea Iruña herrian lehendabizikoz bere etxeko teilatutik entzun zen. ETB-ren lehendabiziko emisorea, Nafarroa garaian, Aralarko santutegian berak montatu zuen. Eta haren mirari handiagoa Euskal Herria Irratiaren seinalea urtetan oso bitarteko gutxirekin berak mantendu zuen eta sekulako meritua doka, ikaragarria da egin duen lana. Guk uinman ditzen dugu, superheroi bat baita guretzako. Gehituko dut, gutxi gara hortik sortu zela eta bere inguruan zeuden horien gandik sortu zela, deskonexio, konexio sistema erabiltzea Euskadi Irratiarekin. Tokikomeko lagunak Iban Arantzabal eta Alaitz Artolazabal ere hemen dabiltza, haien aurretik Mikel Irizar laguna ibili zen horre Tokikom muntatzen duela 11 urte, eta Irizar mintzo zen erabide nazionalak eta tokikoak lotuko zituen halako igogailu batez, ezta? Ordurako Rafa Zazpek igogailu hori montatua zuen eta gora eta bera zebilen, eta sistema hori oso eskertzekoa izan da gure irratirako. Datu bat emanen dut, Iruña herrian, Gibelean irrati estatalik nolabait esateko ez daukaten gaztelerazko irrati guztiek porrot egin dute. Aurrera bakarri besteek egin dute. Azkenean, jende asko aipatuko nuke, jende horren guziaren artean, komunitate ahaltsu eta eskuzabal horren guziaren artean, lortu delako gure irratia 35 urteren buruan izatea, proiektu komunikatibo bizi eta sendo bat, proiektu komunikatibo profesional, independente eta horretaz gain komunitarioa. Eta hori gauza handia da, oso eskertzekoa eta sekula ez dugu irratiaren hasieratik lanean, eta horren arte hori ez dugu aipatu, baina gure lantaldea urtetan eta urtetan muturreko baldintzetan oso prekarioetan aritu da, ezta? Eta nik uste hortik ere eskuzartan merezi dituztela, eta Lore Sortabana akaso ere bai. Hor ere badago lan eskerga eta meritu handia. Lizentzia lortu genuen, urte batzu joan dira, duindu ditugu handi batean gure lan baldintzak, bazen garaia hobetu ditugu, gure bitarteko teknikoak Rafa jubilatu da, bere lan honetaz, besterako lagunak ditugu orain alboan, eta horien bitartez aurre egiten ari gatzaizkie erronka berriei, ez da, badakizue, paradigma aldaketak komunikazioaren munduan bereziki irratigintzan, hor ari gara, Tokikomeko lagunak aipatu ditut arestian, haiekin elkarlanean, ikusterik daukagun bideoan, gure webgunea, gure atari digitala etengabe berritzen. Konparazioa orain ari gara, adimen artifiziala euskarara ekartzen eta sarri martxan jarriko dugu sistema bat, azpititulu automatikoak sortzen dituena euskarazko bideoetan, gure bideoetan, konparazioa, gure gaurko emanaldi honen bideoetan, edo sarri martxan jarriko dugu, plazaratuko dugu gure aplikazioa, Euskal Herria Irratiaren aplikazioa. Hor salto asko egiten ari gara, jauzi digitala egiten ari gara ere, kamera digital berriekin, Euskara Bideko, trantsizio digitalerako diru laguntzen bitartez, sekulako kamera adimentsu onak jarri ditugu gurean, hemen erabiltzen ari garenak, eta horien bitartez formato berrietan ari gara, ezta? Horre ari gara bideo podcastak egiten, bi guziz gomendagarriak, Flop Kultura eta irratiak ordaintzen digu trena. Eta audio podcastak ere auzolanean egiten ari gara, Alabako jendearekin, Nafarroako Unibertsitateko jendearekin, hizkuntza eskolako jendearekin. Bistan da, ari garela saiatzen zerbitzurik alik eta hoberena ematen
komunitatetik, komunitatearekin eta komunitatearentzat, gure inguruan dabilen dende guztiarekin, gure 1000 kolaboratzaileekin, 200 kolaboratzaileekin, 1000 bazkideekin, 1000 entzuleekin, 100 iragarleekin. Beraz, gauza berri asko egite, baina betiko moldean guretzako hori oso garrantzitsua da. Eta amaitzeko kontatu nahi dizuegu, hau hasiera dela, urteurren denboraldiaren hasiera, azaroaren 7tik, 2023ko azaroaren 7tik, 2024ko azaroaren 7 arte iraunen duena, tartean hainbat gauza eginen ditugu, saio bereziak, hainbat udalerritatik, Iruñerrian, Nafarroa garai osoan gauza asko eginen ditugu, baina batez ere salto handi bat emanen dugu. Oraindik, arrazoi komunikatiboengatik, eta beste bazkide bat badaukagulako salto horretan, ezin dugu zehaztu zein salto izanen den, baina bai aurreratu nahi dizuegu oso albiste onak datozela, 2016an lizentzia lortu genuenetik saltorik handiena izanen dela, gerturatuko gaituela, Arestian aipatu ditugun sortzaile berri eta zoragarri horien guztien gana, bitarteko asko zobeak izanen ditugula, erronka berri digital hauei guztiei aurre egiteko eta irratia beste maila eta beste leku batean jarriko duela. Beti ere, beste leku horretan ere, alboan nahi zaituztegu, zue guztio gaitzarete, Euskal Herria irratiaren altxorrik preziatuena. Beraz, salto handi horren horren proposatuko dizuet, salto txikiago bat egiteko, Lizarratik datozen Raimundo el Canastero taldeko lagunekin, nahi duzuenean aurrera, lagunok, zuentzai, hemendik datoz eskuinetik. Arratsaldeon, gabon, ez dakit hori. Raimundo el Canasteroko lagun gara, normalean 15 izaten gara, eta gizonak bezala, aldea txikia denean pizka bat, akomojatu egiten gara. Txe. Saiatuko dugu aldakigu nobetu. Eta zoriona. Promesekin drogatu naiz autoetan lo egin du. Ta zuk ulertu ezarren, ez dut gutunetan izena idazten nire azterna zuzteko. Isiltasuna, izea, zentzutasuna, arnasa ematen didate. Eromena, elurra sua desira jolasten naizen tokia, gure jolaslekua. Hainbestetan esaten genion elkarri, eskuak hainbetetan da gerozter galago.
frogatu dut promesekin drogatu naiz autoetan lo egin du. Ta zuk ulertu ez arren, ez dut gutunetan izena idazten nire aztarna ez usteko. Zure zorioneko infernua dator nigana, barnean sentiarazten bizitzeko gogoa, bizitzeko gogoa, galboan zaudenean, barnean sentiarazten, barruan sortzen dena, barnean daukadana, barruan sortzen dena, bilatzen taukitu gabe, sentitzeko modua, sentitzeko modua, sentitzeko modua, bilatzen taukitu gabe, bizitzeko gogoa. Gaza! Zure zorioneko infernua dator nigana, barnean sentiarazten bizitzeko gogoa, bizitzeko gogoa, alboan zaudenean, barnean sentiarazten, barruan sortzen dena, barnean daukadana, barruan sortzen dena, bilatzen taukitu gabe, sentitzeko modua, sentitzeko modua, sentitzeko modua, bilatzen taukitu gabe, bizitzeko gogoa. Eskerrik asko, apai esan behina. Horregatik, trabankuruk erretiratzen dituzten bitartean, gauza bat esan nahi dizuet. Bat, berehala iritsiko dela otamena. Bi, arazoa daukagula. Otamenaren aurretik egin nahi dugu talde argazkia. Lantaldea Euskal Herri Irratikoa pixkanaka igo dadila holtzara, favorez, eta gure komunitatearekiko gertutasuna islatu nahi dugu argazki horretan. Eta uste dut, hemen geratu zaizkigu 8 metro hauek ez dutela askorik laguntzen. Badakit hemen urko aristida bilela, joekin, bejonda, eginen dugu. Hemendik, Josu, hemendik, eginen dugu rock kontzertuetan nola, zu hemen, jende atzean, eta ikusi dadila guzia. Ez dugu ozka egiten, benetan. Akaso, izontzi samarra gara, baina ez dugu ozka egiten, beraz, hurbildu pixka bat, etorri pixka eta horrelaka, irabazizazuen merendu hori, eta lankideok, hemen jarriko gara, eta egin dugu. Ez izabel duri, atutasuna. Gauzak horrela, Josu, zuk esan, ongi, aski horrela, irribarra erizue, zer esan dugu, irratia, denok batera,